Lagako hondartzan gaur simulakro egin dute uda garaia gertu daukagula aprobetxatuz. Bizkaiko Foru Aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak antolatuta urtero egiten dute eta helburua da larrialdi egoera batean erakunden arteko koordinazioa ona dela egiaztatzea. Simulazio hauen helburua zein da? Konprobatzea eta bermatzea gure sistema benetazko larrialdi bat egoten bada, dana ondo funtzionatuko dela. Bi ariketa ezberdin ikusteko aukera izan dugu. Bata izen da Sorosleren simulakroa eta bestea ingurumen emergentzia batena. Pentsatzen du zuentzat ere langileentzat Soroslentzat garrantzitsua dela, ez entrenamendu moduan hartzen duzue? Egia esan bai, gu ohituta gauz aldogun beste biderrez entrenatzen. Ze uda garaian, akitu dugu zen problematan, dana ondo joateko. Udan maiz gertatzen dira horrelako arazoak egorka? Egia esan bai, arazoak egiten dugu, bai surfistekaz, eta bai nekatzen dien igerilariekaz. Maiz egiten dira horrelako ariketak? Urtero egiten dugu. Normalean egin behar dugu ariketa honek ISO direla eta ISO 14.000 eta ISO 9.000 kalitatea eta ingurumenekoa babesteko eta garatzeko. Ez dakit, Ispastarren inoiz tokatu zaizuen simulaziorik? Ez dugu egin. Azkan 15 urtietan mentzet honako ekeitzen dizenetik aldunditzik Ispastarren ez da tokau, baina honako simulakru kondo etorten diz, bebai erabiltzaileek ikusteko zertzuk gauza gertatu leke dizen, eta gauza horren aurrin zela jokatu bidan, ez da? Eta hori ez gertatzeko zer egin dezakegu guk, erabiltzaileok hondartzara etortzen garenean, zer egin behar dugu? Garrantzitsuena, Soroslen aholkuak errespetatzea, hori garrantzitsuena da, eta gero ertxan ikusten diren balizak eta kartelak kontutan eukitea. Eta udan zehar askotan ematen dira horrelako egoerak? Soroslearena bai izaten da normala. Gero ingurumen larrialdea ikusi duguna, ez, baina pasadan domekan, hemen Laga hondartzan agertu ziren 6 obus, eta simulakroa izan barik, protokolo guztizek jarri ziren martxan. Gaur hori ez da oztopo izan simulazioa egiterakoan, ez da? Ez, atzoia konpondu zen arazo hori eta ja dana egon da ondo. Beraz, arriskurik ez dago erabiltzaileentzat. Ez. Azkenean lantalde asko hartzen duzute parte, erreskate batean esaterako, koordinatzea erraza alda? Gehienetan bai, baina leku guztietan bezala arazoak egon daitezke bai. Normalean ez dugu problemarik. Ondo konpontzen zarete elkarren artean? Bai, koordinadore bat dau eta gero Sorosleak. Normalean ez dagoten arazorik. Ez dakit, ez zoritxarrez maiz gertatzen ote diren gure hondartzetan, arazoak, istripuak? Egoten diz, jente gehiago dauzen hondartzetan, arrisku gehiago dau sosar gertatzeko, ez da? Baina, guk hogeian printzipioz ez dugu eukio susto rarorik urtiotan. Horrela jarraitu, Hori esperantzi dugu bentzat. Edo zer gertatuta ere nik gaur behintzat lasai geratu naiz ikusita Sorosle hauek duten profesionaltasuna. Eskerrik asko gure hondartzetan lan egiteagatik. Lagako hondartzatik, Liernia Gerrazabala, Euskal Herria zuzenean.